Hizkuntza aipatu du Aitorrek. Euskera. Hizkuntza aniztasunaren kontrako 11 adibide daude Espainian. Bat, konstituzioak hala dio, hiritar orok du gaztelania ikasteko beharra eta erabiltzeko eskubidea. Gaztelania bai, ez euskara, galegoa edo katalana ikasteko beharra. Bi, Espainiako kongresuan erabili beharreko hizkuntza bakarra gaztelania da. Ezin da bertan euskaraz hitz egin, ezin da. Hori alda aniztasuna sustatzea. Hori alda hizkuntzak bultzatzea. Estatuko gorte nagusietan norberak nahi duen hizkuntza ofizial edo koofizialean hitz egitea defendatzen jarraituko dugu. Bakoitzak nahi duen hizkuntzan eta nahi duen momentuan. Hizkuntza ezin baita inoiz ere muga bat izan, elkarbizitzarako zubi bat baizik. Eusko Alderdi Jeltzalea, Euskadiren ahotsa Espainiako gorte nagusietan.